gaur hitz egiteko etorri gara, euskara praktikatzeko, euskaraz mintzatzeko eta solasteko, eta horixe da gaur gure helburu bakarra. Guk ez dugu hizkuntza perfekturik ezagutzen, baizik eta praktikatzen den hizkuntza bakarrik, eta horixe egiteko etorri gara, ez? Bueno, Amaia, azaldu zertan ari garen hemen? Bueno, hemen Portugaleteko mintzodromoan gaude. Portugaleteko komunitate euskalduna bildu gara gaur, mintzatzeko. Portugaleteko komunitate euskaldunari ikusgarritasuna emateko eta euskarak behar duen erabilerari bultzada txikitxo bat emateko, modu simbolikoan. Ulertzen dugu gauzak kontu txiki ez, erabaki txiki ez aldatzen direla, eta Portugaletek bultzada bat behar du euskara arloan, eta gu hemen gaude gaur aldarri hori egiteko eta geure burua euskaldun bezala aldarrikatzeko. Mintzodromoa, zenbat aldiz ospatzen da Portugaleten, behin edo? Urtero? Urtero behin mintzodromoa bat antolatzen dugu helduentzat, eta gero beste bat gaztetxoentzat. Eta zenbat pertsona parte hartu dute gaur? Gaur 60 lagun, 60 euskaldun bildu gara hemen elkarrekin mintzatzeko eta elkar ezagutzeko. Nondik datoz? Eskerralde osotik esango nuke, oro har Portugaletetik, baina Santurtziko batzuk ere badaude, Sestako batzuk, ni Sestabarra naiz, eta orokorrean eskerraldetar euskaldun eskerraldetar desente bildu gara hemen. Euskaldegitatik edo? Bai, euskaldegitatik berbalagun proiektuko partaide batzuk ere badaude, eta bai, hori da, lagun euskaldunak. Eta nola ikusten duzuzuk euskararen egoera eskerraldean? Gaur egun? Orokorrean eskerraldean ez bakarrik Euskal Herri osoan oso garai nasian gaude, euskararen erabilerari dagokionez. Azken hamarkadetan eta azken garai frankismo garaia eta gero aurrera pauso handiak eta pizkunde oso garrantzitsua eduki zuen euskarak eta ezagutza asko handitu da, eta hori horrela da, baina behar bada erabilera asko gelditu da, eta horixe da momentu honetan giltza eta euskarak behar duena, ez? Pixkat behar bada euskara bihotzean daramagu, eta orain bihotzetik ahora eramateko garaia iritsi da, ez? Horretarako balio dute ekimen hauek, ez da? Horixe da, bai, hori da. Zein da gaia orain? Inteligentzia artifiziala eta sare sozialak, eta nola egiten dugu gauzak inteligentzia artifizialarekin, eta bar. Zer egiten dugun adimen artifizialarekin, bai. Eta zer esaten ari zarete? Adibidez, zure iritzia? Nire iritzia adimen artifiziala laguntzeko, bai. Baina ez lanak egiteko, adibidez, landatzeko, berria naiz, nola egin behar dut, nola zenbatu egun ureztatu behar ditut, orduan bai, gauza horretarako. Lan egiteko, lan garrantzitsu batera ez, esentzia galtzen duzu. Hori da, zuen iritzia, bai, adimen artifizialari buruz. Eta mintzodromari buruz? Nire berria naiz hemen, lehen aldiz. Eta nola ikusten duzu, Ondo, jendea ezagutzeko eta euskara praktikatzeko. Euskara ikasten ari zarete? Bai. Euskaltegian, Portugaleteko euskaltegian? Bai, Portugaleteko euskaltegian, bai. Eta hau aukera proposena da, hori, ikasitakoa abian jartzeko edo kalera ateratzeko? Bai, eta etxean hitz egiteko, edo zein lekutara jateko eta hitz egiteko. Baina oso ongi ikusten zaituztete, gainera ausartzen zarete? Bai, ni joaten naiz gauzak euskaraz hitz egiteko eta bar. Hori da, bale. Ausarta gara, bai. Horrela egin behar da? Jakina. Gogoak eduki behar dira, beti. Zelan hemen, mintzodroman, Portugaleteko mintzodroman? Bai, pozik gaude, Maialen eta biok ahozko praktikatzen dugu eta hitz egitea gustatzen zait. Eta, urduri nago, gutxi urduri nago, pero bueno. Batez ere orain, telebistaren aurrean? Bai, ondo. Baina ongi ez da? Bai. Eta iniziatiba ona da. Portugaleteko bi euskaltegiak ezagutzeko. Bai. Zuen artean, igual, euskaldunen artean ezagutzeko, ez da?
Eta gero igual kalean topatzen baduzue, euskeraz jarraituko duzue. Bai. Zelan mintzodromoan? Oso ondo. Astora zaude? Bai, oso gustatzen zait, asko gustatzen zait. Hau maixua da, Bai. Ezagutzen duzu? Bai, oso jatorra da, bai. Nola ikusten duzu Maite? Maite oso ondo, asko saiatzen da eta horrelako espazioak behar ditugu, euskeraz ikasten dauden ikasleek, euskera praktikatzeko, egoteko, denoke komunitatean eta hauek egin behar ditugu, bai. Eta elkar ezagutzeko bai, ezta? Noski, hemen denetariko mailak daude, B1-ekoak, B2-koak, denak nahaztuta, eta orduan horiek egin behar dira, elkar ezagutzeko, maila desberdinetako ikasleak elkarrekin egoteko.